Akordioa oinarri hartuta, memoriaren eta bizikidetzaren mailan ordezkatuta gauden alderdiok konpromisoa hartzen dugu bide bati ekiteko, biktima guztien erreparazioari eta herriko elkarbizitzari oinarrizko urratsa, halakorik errepikatu ez dadin. Horretarako, errekonozimendu eta adierazpen instituzionalak hartuko dituen egutegi bat adosten hasiak gara, zeinak legealdi honetan hasi, baina hurrengoan ere jarraipena izango duten. Bide honetan, lehen pausua, Isaias Carrascoren aitortza ekitaldia izango da, zeina azaroaren 24an egingo den. Jarraian, Iñaki Etxaberen eta Jarman Agirreren aitortzak egingo dira, bai eta beste biktima mortal guztienak ere. Bestalde, eta sakamenak eta politikak eragindako sufrimenduaren errealitatea erantzuteko helburuarekin, urte bukaera baino lehen, ezagutzera emango den proposamen zehatz bat lantzen ari gara. Osotasun fisiko eta psikologikoaren urraketari, hau da torturari, 2019ko urtean ekingo zaio. Bukatzeko, balioan jarri nahi dugu egindako lana, jorratutako bidea eta lortutako akordioak. Hau guztia, arrasaten bizikidetzan eta memorian oinarritutako etorkizun baten alde.